Gaude ikasten zatiketak nola egiten diren. Kasu honetan, kasu praktikoa izango da zatitzaile batekin. Lehendabiziko hartu behar dugu zatiketa. Zatiketa hau erabiliko dugu gure kasu praktikoa egiteko. Lehen eta behin, jakin behar dugu zatiketa bat egiteko zatikizunean hartzen dugun zenbakia zatitzailea baino handiagoa izan behar dela. Kasu honetan, bi zenbaki hartuko ditugu zatikizunetik, bat eta zazpi, amazazpi. Zer zenbaki bider zazpi, hurbiltzen da amazazpira edo ematen du amazazpi. Hori da bilatu behar duguna. Kasu honetan izango da bi bider zazpi, amalau. Hiru bider zazpi, hogeita bat, ja pasatzen gara. Orduan, bi erabiliko dugu. Bi bider zazpi, amalau. Egiten dugu zatiketa. Bi bider zazpi, amalau. Lautik zazpira, iru. Eta batetik, batera, zero. Urrengo pausua da, zatikizunetik, urrengo zenbakia jaistea. Horrela, izango dugu, zatikizunean zenbaki handiagoa zatitzailea baino. Hogeita hamar daukagu kasunetan, zati zazpi, ze zenbaki bider zazpi urbiltzen da, hogeita hamarrera edo ematen du, hogeita hamar. Bost bider zazpi, hogeita hamabost, ja pasatzen gara, orduan da, bat gutxiago. Lau bider zazpi, hogeita zortzi. Egiten dugu, kenketa. Zortzitik hamarrera, bi. Eta batera manda, gehi bi, iru, irura, urrengo zenbakia jaisten dugu, handiagoa izateko. Hogei, zati zazpi. Berdin. Ze zenbaki bider zazpi urbiltzen da hogeira edo ematen du hogei. Hiru bider zazpi, hogeita bat. Orduan pasatzen gara, berriro erabili beharko dugu bia. Bi bider zazpi, hamalau. Lautik hamarrera, zei. Bat eraman da, buruan gordetzen dugula, eta bat gehi bat, bi, bitik bira, zer. Eta ja jisten dugu azkeneko zenbakia. Irurogeita bi, zati zazpi, zenbaki bat bider zazpi, urbiltzeko irurogeita bira. Bederatzi bider zazpi da irurogeita iru, orduan pasatzen gara eta hartuko dugu bat gutxiago. Zortzi. Zortzi bider zazpi berrogeita hamasei. Kenketa egiten dugu. Zeitik hamabira, zei, bat eraman da, gehi, bost, zei, zeitik, zeira, zeira. Ja, bukatu da, ez daukagu gehiagorik. Zeratik izunean ez dago zenbaki gehiagorik. Horrela, izango genuke, zatiketa bat ondarrarekin. Eta ondarra da zen. Hau izango litzateke dena.